garren urte hurrena ospatzen ari gara, eta ikusten duzuenez hemen, festa itzela, giro oso polita, eta gauza asko egingo ditugu gaur. Ekintza pila, ondo pasa, musika, txosna, txaranga. Ikasi bizi jolastu euskaraz, goazen amestu dugunera ega. 50. urte hurrenean pandemia zegoen COVID-a eta orduan ezin izan genuen ospatu. Beraz, urte batzu pasata, orain zen momentu egokiena egiteko. Hasiera, 11etan, aurreskua dantzatu dute, ezta? Ikasle horiek, gaur egungo ikaslea eta aitatxu bat, eta gero ere, egon da momentu bat oso polita, solemne, lurperatu dugu etorkizunera begira denbora kapsula bat, eta, irikiko dena 19 urte barru. Orduan hori, nik uste dut nahazketa bat izango dela, guk han denbora makina prestatu dugu bai sartzeko iraganera, baina gero orainaldia hemen gaudela eta gero etorkizuna begira hori denbora kapsula. Gutako bakoitzak osatzen du mapa, mugak apurtuko dira tipitapa. Pertsona libre, sarea euna, odea izan dadin etorkizuna.